Iritsi gara geltokia saioaren azken atalera. Eta azken atalean, Iruñako geltoki zaharra ezagutuko dugu. Bertan gorpuzten bait dira, orain arte jorratu ditugun, gai eta ekimen asko. Elikadura burujabetza, efizientzia energetikoa, ekonomia sozial eta solidarioa, mugikortasun efiziente edo jasangarria. Azken finean, guzti hauek gorpuzten duten geltoki zahar hau ezagutzeko aukera ere edukiko dugu erreportaje eder baten bidez. Solasaldiak beti bezala, bertako proiektuak aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren personekin eta bukatzeko hemen bertan jatetxean dastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Geltoki kateak zabaldu dizkigu, bisitatu egingo dugu horretarako Iruñako geltoki zaharrean sartuko gara eta pausoz pauso bertan dauzkagun aukera guztiak ezagutuko ditugu geltoki daramaten protagonisten eskutik. Bueno, hemen gaude geltokin, geltoki proiektua, garai bateko autobus geltoki zaharrean kokaturik dagoen proiektu soziala da. Autobus geltoki berria ireki zutenetik 10 urtez itxia egon zen espazio hau, eta duela 5 urte kultur espazio bezala ireki genuen, ekonomia solidarioa eta elikadura burujabetzaren espazioa da, edo bozgorailu den kultur espazioa da. Geltokik 3 arlo ezberdin ditu, alde batetik kultur espazioa, garai bateko lehiatilen zonaldean dagoena, hau bat, eta gero beste gune zentral guztia. Bertan jarduera ezberdinak egiten dituguna, kulturarekin lotua daudenak, bertako artistei espazio uzten diegu, kilometro zero, esan dezagun artistetan ere bai, eta gero beste 2 arloak dira, denda eta taberna. Hau geltokiko denda da eta garai bateko autobus takiletan dago kokatuta. Bi zonaldetan banatuta dago, alde batetik bigarren eskuko arropa eta liburuak, traperos de mausekin egiten dugu lan, eta beste aldetik elikagaiak. Elikagaiak ekologikoak, sasoikoak, bertakoak dira. Hemen erdian baditugu frutak eta barazkiak, sasoikoak, eta takiletan baditugu esnekiak, kontserbak, eztia, kakao eta kafea bidezko merkataritzakoa, eta beste hainbat gauza ere. Hemen geltokiko taberna dugu, bizkat gure lan modua azaltzearren, egiten dugu bizkat geltokiko proiektu osoak duen filosofia jarraituz, jarraitzen dira, bizkat logika berean egiten dugu lan. Hau da, produktore txiki sare batekin egiten dugu lan, zeinan beti saiatzen garen bertako produktuak erabiltzen, alden heinean sasoiko barazkiak, haragi produktore txikiak eta bar, eta hori, pixkat beti saiatzen gara filosofia horretan lan egiten, pixkat ulertzen dugulako gure ekarpena ere ostalaritza eredu ezberdin batetik egin daitekeela, eta horretan dihar dugu, goaz gure bidea egiten gutxinaka eta ongi doa azitzen doa gutxinaka. Hemen parte zentrala deitzen dugun honi, jarduera kulturala burutzen dugu batez ere. 3 takila ezberdin hauetan beti izaten dugu erakusgai artista lokal eta amateurren bat. Eta kanpoko partean batez ere burutzen ditugu aktibitate kulturalek eta gastronomikoak. Beti saiatzen gara pixka bat 2 arlo horiek uztartzen. Egiten dugu, alde batetik eszenatokia izaten dugu, izaten direla hilabetean behin kontzertu ezberdinak, beti dira artista lokalak etortzen direnak. Gero ere egiten du gastrosoa eta
katak, ekoizletika ora ditzen dugun horiek, eta beti izaten da, pixka bat ekartzen dugu ekoizle bat, bertako ekoizle bat, eta ekologikoan lan egiten dutenak, bere produktua ematen dugu dastatzera, eta uztatzen dugu ere kultura aktibidades berdinekin, hori gastroshowan. Eta azkenean gure helburua ez hainbeste produktua ezagutaraztea, baizik eta atzetik dagoen lan guzti hori, Hortan pixka zentratzen gara, eta bai kulturan. Eta gero, gure aktibidadeetaz aparte ere, irekia dago beti geltoki, Iruñako elkarte eta talde ezberdinei, beraiek ere hemen bere lekua dute, beraien aktibidadeak proposatzeko gure lan hildo horien baitan dauden bitartean. Geltoki sortu zen, beste ekonomia bat posible dela ezagutzera emateko, pertsona erdigunean jartzen duen ekonomia ere, Ekonomia kapitalistak pertsonak erabiltzen ditu medio bezala, etekin ekonomikoa ateratzeko, Dirua, ekonomia solidarioan aldiz, alderantziz da, Medioa dirua da, baina pertsonaren ongizate batengatik, Guretzako oso garrantzitsua da, bertako ekonomia, bertan gelditzea, eta gure bizi lagunak diren edo gure familikoak diren ekoizle eta herrietako ekoizle horiek eta adibidez lan baldintza duin batzuk izatea eta gure bertako langileek ere lan baldintza duinak izatea. Eta pixka bat sortu zen hori, eskaparate moduan esan dezagun ekonomia solidarioa ezagutzera emateko, eta elikadura burujabetza baita ere. Eta horrela iristen gara azkeneko geltokia saiora. Eta nun, eta saio guztiak egin ditugun toki berdinera, geltokia den gune honetara. Geltokian gauza asko esan daitezke eta egin daitezke geltokiak ordezkatzen dituelako hemen ezagutu ditugun gai eta ekimen guztiak. Eta horietaz aritzeko geltokiaren arrazoi soziala ordezkatzen duten 3 lagun ekarri ditugu. Hemen daukagu Carmen Lakuntza. Carmen Lakuntza bada migranteentzako informazio gunea ordezkatzen duen espazioko kidea, bai? Bai. Kaixo, Carmen? Kaixo. Eta ondoan Josu Ortigosa, hemen badaude jatetxe bat, badago denda bat, agroekologian eta bertako produkzioan eta laborantxan oinarritutakoa, eta zu bertako partaide zara, laboraria zara, Lakabeko herritarra, eta okina. Gainera. Gainera, kaixo, zuri ere. Eta June San Millan, June San Millan ezagutu genuen ere, beste solasaldi batean, bera Reaseko kidea da, ekonomia solidariorako, sozialerako sareko kide, ezta? Eta bertan ere badaukazue zer egin eta zer esan desente. Bueno, bai, azken finean nahiko ikusten gara elkarrekin, bai. Ongi etorri zuri ere, June. Eta hasteko geltoki definituko genuke jendearentzako eta gizartearentzako gune bezala, ez? Eta jendeaz eta gizarteaz, Carmen, hitz egiten dugunean, jende guztiaz hitz egiten dugu. Bai, jatorriari begiratu gabe, arrazari edo koloreari begiratu gabe, nortasun, identitate, genero edo funtzio urritasuna dela eta guztiontzako ari gara. Eta guztiontzako ari bagara zaurgarrienentzako ere, eta horiek migranteak dira, ezta? Hemen puntu bat dago. Jendeak jakin dezakena da, migranteentzako puntu bat dago da. Daukagu puntua, La Ronkaleza takilan. Oraintzeia bileteak ez dugu erosten, baizik eta jendea jasotzen dugu. Informazio gunea montatu genuen, justo konfinamendu bukatuta geroago. Eta oso gutxi gaude, bakarrik astero ordu batez egoten gara. Eta pasatu dira bakarrik aurten 100 pertsona. Eta gainera errepikatzen dute pilo bat, etortzen da oso jende prekaria, esugarri prekaria. Etortzen dira ona gehienak jakin gabe
nora joaten dira, eta etortzen dira igual pateran, kruzero de lujo izango balitz bezala, eta egiten dira selfies eta hori. Eta gero llegatzen dira ona, eta ez daukate bazkatzeko, ez daukate lo egiteko. Gainera, lehenago gutxienez, bazeukaten, Parisen, bazegoen naiz eta beteta, baina, bueno, noizbait plaza libre geratzen ziren. Baina oraintxe, Paris dago duela hilabete batzuk, ja, erabat beteta, eta ez daukate lo egiteko, eta orduan haiek esaten dute jo bere ama, ikusiko balu kalean daudela. Orduan, haiek papera legalak ez dutenez, ez daukate nora ailegatu. Gainera, burokrazia oso zaila da, guretzat ere, haientza da izugarria. Eta ez badute paperarik, oso zaila daukate ailegatzea leku bati. Adibidez, joaten dira a las unidades de barrio, eta orduan padroia ez badute, orduan gehienak esaten dute ezin dela, padroia behar dutela. Orduan, gu azkenean, ez bakarrik informazioa baizik, eta azkenean laguntza pilo bat ematen diogu. Carmen, zuk esaten duzun bezala, egoera oso zaurgarria eta oso ingurune arrotz batetara iristen dira. Esan dezakegu, edo zein esan dezakegu izan dela bidea, jende horrek ezagutzarik gabe jakiteko hemen badagoela arreta puntu bat eta informazio puntu bat. Jo, bakarrik astero ordu batez. Eta haien artean, norbaitik laguntzen badugu, etortzen da bere laguna, azkenean, migrazioa da, hemen gertatu zen bezala, Estatu Espainolean eta Nafarroan, etortzen ziren herri berberakoak leku berberara, adibidez, Rosadiara, ez dakit, Lizarraldeko jendea, uste du, bueno, erronkariarrak eta bai. Baina, bueno, normalki kale berberan, baiek ere bai, pilo bat daude leku lagunak edo auzokideak, eta orduan azkenean hasi gara, azkenean daramaguia 2 urte gaztelaniako klaseak ematen. Ez dugu ezer, ez daukagu emankorrarik, rekursos. Bai, baliabiderik. Baliabiderik. Eta erdigune honetan, badago oso interesgarria eman daiteken harreman edo irtenbide bat, ez? Batetik esaten ari gara landa eremua hustutzen ari dela, nekazariak falta direla, lurra lantzen, gure elikaduraz arduratzen den jendea edo masa soziala falta dela, eta, hain zuzen ere, pertsona hauek ere, batetik ezagutzak dakarzkite, beraien herritik, lurra lantzeko ezagutzak eta gaitasunak, eta bestetik beharrak ere baditugu, Josu, lakabetik nola ikusten duzu, laborari bezala, pertsona hauek ez ditugu bakarrik temporero bezala ikusi behar, ez? Baizik eta gure beharrak asetzeko, landa eremuak bizitzeko. Bai, eta baita ere, haiek esan duten moduan bizitza duina, izateko. Nik uste dute, ere herritik eta nekazariak, laborariak, pentsatu behar dugu, nola, ze aukera daukagu ere gure aldetik muga horiek aurrera emateko edo salto bat egiteko, ez? Eta halako gauzak pentsatzen sortu daitezke holako esperientziak. Gu adibidez gaude holako batean, orain pentsatzen nola egin, sortzen ari gara, gaude daukagoan ideia bat, zurrugurra bat eginda oraindik, baina nola egiten dugu jendeak etortzeko, gure kasuan ekoaldea batera, ez, lan egiteko eta lurraz bizitzeko modu arro eta duina eta lurra, elikadura, laborantza, gizarte harremanetarako ezinbesteko zutabe den hori hemen geltokin topatzen dugu, badago denda bat, badago kontsumo taldea, badaukagu jatetxe bat, eta hau izan da landa eremua eta hiria bertebratzeko espazio bat. Zentzu horretan, zer suposatzen du geltoki laborari batentzako, herri batentzako? Bai, niretzat hemen gakoa da espazio hau dela hori, elkartzeko leku bat, ez? Non guk kontaktuan egon gaitezke jendearekin. Ze, azkenean beste leku batean ere saldu dezakegu gure produktuak, edo badago beste proiektu interesgarriak Iruñan, baina konkretuki honetan ere kokatua dago ekomerkatua, hilabetean behin, horren inguruan ekoenkuentroak,
orain egiten ari garen aktibitate bat modukoa, eta bai ikusten du dela espazio bat non guk azaldu dezakegu nortzu garen, zer egiten dugun, eta zer dagoen ere produktuaren atzean, ze historia dator produktu bakoitzarekin. Eta niretzat hori da garrantzitsuena leku honetan. Josu, topalegu bat da, elkarrekin topatzen dugu, baino gizartearekin bat egin behar dugu, eta gizartea kalean topatuko dugu. Jendeak baldaki, geltoki hemen badagoela, gizarteak ezagutzen aldu, hemengo egitasmoaren berri, eta zer da, dakiena jakiten badu, hori jakiteko hoberena, mikrofono hartu eta kalera ateratzea ea zer kontatzen diguten. Bueno, interesgarria, ez dut uste tankera horretako beste tokirik dagoenik. Beharrezkoa dela horrelako tokiak egoteko, gureak diren gauzak erakusteko eta bizitzeko. Kafetegi batera joan nintzen. Eta giroa oso desberdina, lasaia, eta ez hain zaratatsua zen, bai. Gustatu zitzaidan. Gehien bat joan izan naiz, han badago bigarren eskuko liburuen dendatxo bat, eta joan izan naiz hango liburuak begiratzera. Eta bide nabar ere ikusi izan ditut hor salgai dauzkaten gauzak, baina ez ditut erosi, ez liburuetara joan naiz gehien bat. Bai, erakusketak ikustera eta zebetartzera ere bilaten gana gurekin batzutan bai. Bueno, gehien bat niri mesfidantza pixka bat sortzen zaidalako zenbait produkturen osasungarritasunaz, zer nolako gai kimiko erabilia izan dituzten, edo kontserba gaiak, edo dena delakoak, ez. Orduan zenbait gauzarekin, batez ere barazkiekin eta saiatzen naiz ekologikoak erosten. Eta kaletik berriro ere geltokira. Gatoz? Gai asko daude aztertzeko, begiratzeko eta ezagutzeko. Niri gustatuko litzaidakena, ja esan dugu topaleku bat dela, ikusi dugu ekonomia sozial eta solidarioaren ikuspegitik garatzen den espazio bat dela, eta noski lurrak ezinbesteko tokia duela, elikadurarekin batera. Zer eskatzen diogu geltokiri? Zertan behar du hazi edo zer eskaintzen du jendeak jakin dezan? Pues nik eskatuko nuke geltoki gehiago izatea. Nik uste dut halako lekuak, guretzat ekonomia solidariotik bai da eskaparate bat bezala, ez? Hemen topatzen dira hainbat ekimenak eta ikusten dugu nola ekonomia sozial eta solidaria bai dela posiblea, bai dela bidegarria, eta ez da utopia baten bat, baizik eta egunerokotasunean dago, nahiz eta gehienetan agian ez gara konturatzen, ez? Orduan, nik eskatuko nuke geltoki gehiago herrietan, auzoetan, eta horrela bai, benetako eragin bat izango du, zeren, geltoki bai du eragin bat, baina horrela, benetan beste gizarte bat eta beste ekonomia bat sortu genezake. Hori da nire eskaera. Nik esango nuke agian guretzat ez da hain erreza egitea leku espazio bat hemen hirian, ez? Ez dago parekatua harremana, ez? Orduan gustatuko litzaidake presentzia pizkat gehiago izatea hemen. Bereziki jatetxean, ez? Ikustea gehiago nondik datozen produktuak, nortzu gaudean, hori izatea pizkat eskurago. Ikusten du dela espazio oso pasatzen dela jende asko hortik, eta izatea informazio hori pizka zabalago edo eskurago, iruditzen zait oso interesgarria. Gero badakit ere, dendak ere egiten du bere lana, bero daude beste historiak, baina berezikian iruditzen zait oso espazio polipa horretarako. Ez dakit, espazioa ematen dit oso potente. Gainera dagoen lekuan, herrian, lehenago autobus geltokia, eta gainera goian dauden etxe bizitza ongi legoke soziala izatea, eta ez dena botatzea. Orduan hori izango zen pasada batez, hemen geltokia jarraitzea gero eta potenteago, eta goian dagoena ez espekulatzeko baizik eta
jende... Hori udalarena da, uste. Bai, da udalarena, baina, bueno, izango zen polita, ez? Osa, ez dakit, hiriaren zentroan hori izatea, izango zen mensaje potente, bai. Esan daiteke geltokik erakutsi duela, badagoela bide luze bat egiteko eremu honetan, eta beraz, etorkizun bat eman behar zaiola proiektu hau, ez dela ulertu behar bukatutako proiektu bat bezala. Ez, nik ulertzen dut lehenengo pausoak eman duela, eta hori ere estabilizatzen duen bitartean guk amets gehiago ekarri dezakegula, eta asmo gehiago, eta ere joan gaitezkela ere pizkat finuago, nola zaten da? Arikatzen, bai. Karo, eta bai, azken finean geltoki sortu zen, ez sortu zen horrela, ez, bapatean, ez, bai, segon lana bat aurrera, lehenago, eta hau da, pues, nola esan, momentu bat, leku bat, baino, enbetik, eske, aratago joan behar gara, bai. Bueno, azken finean, hemen gai asko jorratu ditugu. Hitz egiten aritu gara, hain zuzen ere, gizarte batek aurrera egiteko modu orekatuan, modu jasangarrian, modu iraungorrean, ezinbesteak dituen elementuetaz. Elikadura, burujabetza, efizientzia energetikoa, mugikortasuna, hitz egin dugu, hain zuzen ere, gizarte justo batetan ezinbestekoak diren harreman askeetaz, eta bere potentzialidade hori erakutsi nahi izan dugu. Noski, hau ez da argazki finko bat. Noski argazki honi irudi asko falta zaizkiola. Eta mila esker, hemen egunero gurekin solasean egon zareten guztioi, mila esker zuen ekintzengatik, ze azkenean erakutsi duguna da, egunero egiten den lanaren ondorio txiki bat. Eta mila esker gizarteari onutza hurbiltzeagatik. Nere ustez, hori izango litzatekeela azkeneko mezua. Geltoki ez da ezer izango, jendeak herritarrek ez badute nahi, eta herritarrek parte hartzen ez baldin badute. Beraz, badakizue, guk saio honekin bukatzen dugu, baina geltoki ez da bukatzen, eta denon topaleku izaten jarraituko. Gaur lenteja batzukin egingo dugu entsalada gozo bat, behar dugu ere bai porru batzuk, erreko ditugunak, labean, eta lentejekin egingo dugu humus bat. Barazki binagreta bat ere bai, eta hasiko gara hasteko porru errekin. Goazen porruak mostea, mostu behar ditugu olako puzkenetan. Orain garbitu behar ditugu porruak. Behar duguna da, labean sartu daiteke bandeja bat. Jarte ditugu porruak. Eta botako diogu gatza. Piper beltza. Garanotan. Eta olio pixkat. Eta hau sartuko dugu labean 180 gradutan 40 minutuz. Bueno, eta prestatu behar dugu entsaladaren saltza, izango dela dilistekin egindako humus bat. Ingo duguna da berrindu besterik ez. Limoia, komino pixkat. Tahina. Baratxuri erdi bat. Bueno, igual laurde batekin nahiko izango da. Gatza. Eta berrindu behar dugu, besterik ez.
egingo dugu vinagreta bat, azalarekin, pipar batzukin eta tipulinarekin. Eta remolatxa, xeatu dugun remolatxa pizka batekin, bale? Hemen dugu remolatxa gordina, raiatu duguna, raiadore batekin, eta hemen botako ditugu barraski hauek. Lehenengo azalorea. Azalorea oso ongi geratzen da olako vinagretetan, naiz eta jendeak ohitura askorik ez izan. Bueno, honekin izango du nahikorik, gero tipulina. Eta piparrak. Hortxe, orain botako dugu dena hemen. Gatza eta olioa botako diogu. Eta gorde ditugun lenteja batzuk ere bai. Bale, porruak ja bigun daude, prest daude. Jarriko ditugu hemen porru batzuk. Limoi zaporearekin eta piper beltzak utzi duen zaporearekin ere bai. Alineatuko dugu eskarola. Botako diot bakarrik olioa eta gatza. Zeren ja, humusak badu limoia eta ez du behar ozpinarik. Botako dugu hemen vinagreta pixka bat, barraski vinagreta pixka bat. Eta albo batean jarriko dugu. Eta hemen dugu humusa, sartu dudala biberoi batean. Eta vinagreta pixka bat gehiago, gainetik. Eta errezeta prest dugu ja. Espero dut zuen gustukoa izatea. Eta hemen dakagu gure entsalada. Gure herriari, gizarteari etorkizun bat eman nahi balin badiogu, asko dugu eraldatu eta irautzeko. Eta horretarako, gelditu, solastu, pentsatu eta ekin beharra dago. Horretarako ditu hain zuzen ere, Iruñako geltoki zaharrak ateak zabalik, bertatik eragiteko. Denok toki bat daukagu, gizarte hobeago eta justuago bat eraikitzeko. Beraz, badakizue, ekin bideari eta ez dadila hau, azkeneko geltokia izan.